Salimos. Oye. Mi viejo se irá de la cárcel al puto infierno. Ya estoy marcado. Ya estás jodido. Las cartas repartidas, el barrio y la familia. Vivir sin inocencia ni educación. Pasar la adolescencia en la comisaría. Vivir sintiendo asco y desilusión. Eskubide zibil eta politikoen urraketa hain larrien aurrean eta egoera hau berriro errepika ez dadin, hau ere eskatzen dugu. Tortura ahalbideratzen duen inkomunikazioa legez bertan behera uztea. Eskubide zibil eta politikoak murrizten dituzten legea bertan behera uztea. Demokrazian eta askatasunean sakontzea. Bukatzeko, Xafan eta Joseren askatasunaren alde, gure eskutan dagoena egingo dugula adierazi nahi dugu.